Bide honetan, ba, biltegiak egiten ba, badakigula, ba, biltegiekin lan egiten hasiko gara. Bide honetan, zehazki urrengo aginduak ikusiko ditugu, git status, git commit, git add eta git log komandoak. Jarraian git status esalduko da, git status, ba, biltegiko fitxategiak zeuran dauden ikusteko balio digu, ba, fitxategi batean aldaketak egiten ditugunean, ba, aldaketa horiek zeuretan dauden esaten digu. Orain ba git status gure biltegien etxekodatuko dugu ikusteko nola funtzionatzen duen. Bale, hau da gure biltegia eta git status etxekodatzen baldin badut, ba ikusten duzu ez dagoela ezer aldatzeko eta bueno, ba orain nagusia.c fitxategia aldatuko dut. Bale, zehazki arkatz ortografikoa hau zuzenduko dut. Eta orain berriz ere ezagutatuko dut git status. Eta bueno, ba ikus dezakezuen nola ba git statusek ezaten digu fitxategia aldatuta dagoela eta bueno, ba gorriz dago, ba fitxategia aldatu dugulako, baino nola bait ez diogu esan aldaketa hau nahi dugula gure ba biltegian egotea eta ba hor gordetzea. Eta ba zehazki aldaketak biltegian gordetzeko badaukagu urrengo komandoa. Git commit komandoa. Git commit komandoa balio digu ba aldaketak biltegiratzeko. Gure kasuan erabiliko dugu git commit bi aukerekin. Minus a egiten duena da pausu batean aldaketak gehitu eta gorde biltegian eta ba minus m ba aukerarekin minus m jartzen dugu, ba, komit guztiek ba, mesu bat izan behar dutelako, eta minus eme bidez, ba, mesu bat jarriko dugula ba, adierazten dugu. Ta orain ba, gure biltegian ezekutatuko dugu, ikusteko ba, nola funtzionatzen duen. Bueno, ba, zehazki da, git commit, minus a, eta gero ba, minus eme, ba, mesu bat, minus eme honek esan nahi du ba, mesu bat jarriko dugula, eta bueno, ba, jarriko dugu ba, egin dugun aldaketa, dala, ba, akatz ortografikoa. Bale, hau egin dago kagula, akite estatus ezekutatzen baldin badugu berriz, ikusiko dugu nola ba, ez dauden aldaketak, ba, guztia gorde dugulako biltegian, eta ba, gitka ezekutatzen baldin badugu, ikusiko dugu nola ba, biltegi hau, eso digo, komit hau egin dugun, eta ba, komit honen bidez, nagusia.zen egindako aldaketak gorde egin dira. Azaldu behar dugun urrengo agindua gitat agindua da, gitat alde batetik balio du biltegian ez dauden fitxategiak ba, biltegian gordetzeko eta ba, bueno, bakarrik iturburuak gitu egin behar dira eta ba, bi komando behar dira. Lehenik eta behin gitat ba, zehazteko ze fitxategi nahi ditugun gure biltegian egotea eta git commit gero ba, fitxategi horiek biltegian gordetzeko. Orain ba, gure biltegian fitxategi bat sortuko dugu eta gitat ezekutatuko dugu ikusteko nola funtzionatzen duen. Hau da gure biltegia eta ba, ikus dezakegu nola definitions.h fitxategia sortu dugun eta ba, git status ezekutatzen baldin badugu esaten digu ba, definitions.h fitxategia antrak dagoela. Hau da, ba, definitions.h ez dago gure biltegian. Eta orduan, hau ba, gure biltegian gordetzeko, lehenik eta behin gita desekutatu egin behar da. Moduntan, esaten diogu ba, fitxategia honei dugula gure ba, biltegian egotea, eta git commit minus m bidez, ba, fitxategia gordeko dugu ba, biltegian. Eta bueno, ba, jarri behar da egindakoa, fitxategia... Eta orain, berriz ere egit estatus ezagutaten baldin badut, ikusiko dugu nola ba, ez dauden aldaketak.
Egia da badauka beste funtzionamendu bat, eta honek balio digu ba, biltegian dauden aldaketak biltegiratzeko ba, kontrol finago bat aukitzeko. Baina, bueno, bideo honetan ez da salduko. Eta azkenik, ba, saldu behar dugu gitlog komandoa. Gitlog komandoa ba, biltegian egindako aldaketak ikusteko balio digu, eta bueno, ba, aldaketak berrinetatik zaharrenetara ba, agertzen dira. Orain ba gitlog zeutatuko dugu gure biltegian. Vale, gitlog zeutatzen baldin badugu, ba, ikusiko ditugu ba, zeintzuk diren egindako komitak, eta ba, komit bakoitza badauka zenbaki bat, zenbaki hau identifikadorea da, eta ba, balio digu ba, komit honi erreferentzia egin nahi dugunean. Eta badibidez, ba, ikus dezakezu gitloge bakarri, oza, gitlogen bidez ezin daitekela ikusi komit bakoitzean egin ditugun aldaketak. Horretarako badaukagu gitzou eta jarraian ba, biltegiaren identifikadorea. Esan bezala zenbaki hau dala. Orduan, kopiatzen baldin badugu, eta gitzou esekutatzen baldin badugu, ikusiko dugu badibidez. Komit honetan egindakoa zehazki izan dana ba, definitions.h fitxategia sortzea. Eta bueno, hau izan da guztia, espero ba, dena ondo ulertzea.